Ai, ama, bizitza Marisolentzako tombola bada, bai. Uxuerentzat ordea, mendi errusiar bada, bizitza. Ilustratzailea da, diseinatzailea, eta gaur gurekin dago. A ber, zergatik handa errusiar mendi bat zure bizitza? Ba, duela urte eta piko gutxi gora bera autonoma naizelako, eta autonoman bizitza Horri da, orduan, autonoma zehalako, ez da? Bai, alaxe da. Ai, ama, autonomen mundua, nolakua da. Ai, ama. Bueno, hementxe gaude, Uxue del Rio, ongi etorri, zer moduz? Eguerdion. Eguerdion, berdin, kosinatzeko prest etorri altzea? Bai. Bueno, diseinatzailea da, baita ilustratzailea, eta agentzi badakazu, ez da? Bai. Agentzia... Loratu estudio. Loratu estudio. Nun dakazu, Donostiarra zehazu? Donostiarra naiz, baina Zarautzen bizi naiz. Ah, bale. Orduan itende Zarautz eta Donosti bitartean... Zeleku paregabiak, zeleku Egia esan bai, ondo aukeratu bete. Ondo. Eta, buru belarri biltzetzate, gauza asko dituzue bertan, ez da? Ba, bertan iten dugu, bai, diseinu grafikoa, diseinu weba, argazki gintza, bideoa eta pixkat, enpresen irudia lantzen dugu zerbitzu desberdinak. Ondo, bakarrik zaude hor, edo... Ez, beste batzuekin. Beste batek egiten du audiovisuala eta argazkiak, eta besteak web garapena. Ados. Eta, zukaldian zen egiteu, ameketako atein berdanean. Nik. Bai. Gaur zaio paregabiatek. Bueno, gaur ingo deuna da, gozo gintzai emango dio, bale? Ingo deuna da, ikusiko zue, bizkotxo bat eharra glutenik gabekua, gero tematxagin eba ingo deu, hola, edari eder bat, eta marru bila lagungarri, eta aldi berian, zure lanak ezautu badoz. Ikusi gaina etxela eskutzik etorri, eta ze gauza dotorek dituzun, Zorionak. Mil esker. Bueno, lagunak, eta Uxue, garatuko izuet pausuz pausu, opila hoiteko garaian nundik noebiliko gehan, bale? Izango opila, glutenik gabekua eta limoiduna. Hemen dakau, glutenik gabe egiteko, irin bereziak erabiltu. Ziliuna dakau hemen. Zer da? Ziliun, da gauza berezi bat, eta hone laguntzen diona da, gero gure irinak gorputza hartzen. Eta hemen dazkaun irinak dia, hau, arrozan irina eta bestia hartuan irina. Elkartuko ditugu eta bertara botako deu limoian birrindura, zapore hartzeko. Gero bestalde, ingo deuna da, burina eta azukria ondo naztuko deu, pixkat surituko deu bueltak ematen, eta gero arrautza gehituko izio, banaka. Gehitu, arrotu, bestia gehitu, arrotu, laurak arrotuta gehituta daudenian, ingo deuna da, irinekin elkartu, baina lehen dabizi ingo deuna da, hemengo zukuak atea ere bai, eta zuku horrei bikarbonatua botako jo. Eta zuku hori hasiko da arrotzen, bikarbonatua egiten diona ere pustu, eta horre lagunduko diona da, gure opilai gero labena arrotzen. Eta gero ingo deuna da, hiru osagaiak gehitu. Bat gurina arrautza eta azukrekin, gio sartuko jo limoia bikarbonatuakin, eta bukatzeko irinak ja berrindurakin limoiana. Gero hemen glasa bat ingo dugu gainetikan botatzeko. Hemen dakau, azukre hautza limoian zukuakin masatxo bat ingo deu, eta masatxo hori gero ingo deuna da opilean gainetik bota. Gaur gogortukoa eta erragatukoa. Eta gero lagungarri pare bat gauza ingo ditugu. Hemen dazkau, pistatxuak, datilak, tematxa eta ura. Ingo deuna da, dana birringailo baten sartu, birrindu eta edari bat jarri gure opilean onduan. Eta gero marrubiagokin ingo deuna da, berdiak enduko jo, lau pusketetan ingo ditugu, eta bertan botako jo, baitare, larainan birrindura, liman birrindura, eta kabiarra bainillana. Baldakizun duan kabiarra bainilla. Hori da kabiarra? Barruan daka kabiarra, baitu. Zer dut ikusi. Tezu ikusi bainilla bat inoiz? Bainilla bai. Bainilla bai. Bainillan kabiarra. Gero ikusiko zu, irikiko dugu, betu baina ikusiko zu. Baina nola ditzen, kabiarra ditzen zitzaioa. Bai, zatikan, hasi txiki gila dazka, abola iten dugu iriki. Eta irikitzen deunian... Ez que ni bainilla beti ikusi dut likidoa. Esentzia, bai. Agobia, bitu. Hemen irikitzen deunian,
Betu, ikusten dezu? Bai. Zenbat pepita dazkan? Bai. Betu, hartu pepita olain gutxi batzuk, bihatzien jarri, eta hola nastu. Eta baitu, zeu zaila, eta pelotita txiki hauek dia, zuk inoiz ez dezu, bueno, inoiz ez, seguro askotan ikusi zuela, eta igual askotan ez gala konturatu. Baina, vainilla helatuak, nola dazka puntito txiki pila bat, ba, oiek dia. Eta horri ditzeu vainillan kabiarra. Vale, hemen garbitu nahi bazu, gero irabiliko deu. Bueno, eta ingo deuna da, orduan, ontzen jarriko ditugu birrindurakin, kabiarrakin, eta gero, azukre ingo deuna da, behin jagontuta da honean, lapikoan azukria pixka karamelizatu, marrubik berta bota, bertatik pasa, eta opilan onduan jarri ere bai. Lagungarri, ados? Bueno, hau esan da lanian jarri bihargea. Ningo dena irinak prestatu, eta baita ere gurina azukrekin nahastu. Eta bazuk adidez jungo zena marrubik garbitzen, bale? Marrubik esan deuna, berdek entzei osu, gero iten dezuna da lau pusketetanin, eta gero bai laranjan, eta bai limoian birrindura ateako zu, bale? Eta gero lapikoan iten deunian karamelua, karamelo horre ire bai, botako jau zukua bai laranjana eta limana pixkat, bale? Gero ateko dugu, gero ateko dugu. Horrean birrindurak... Birrindurak intzesan nahi dezu? Birrindura asala. Hola? Bale. Eta garbitu inbar dira? Uretatik pasata daude, garbituta daude, inzuk berdek endu, talautan jarri, bale? Eta etxoen, hemen hau nora botako dut? Hau behitu, hau, ja, nik uste hasiko nitzala marrubi berta botatzen, da barretan dazkaunean, gero, hau moitzen, ja, birrindura berta botatzen jo, bale? Venga, hemen txe. Zu galdetu, oso ondo, gero txeko keskak eukitze ditu. Hombre, gero nik etxan inbardet. Oso ondo. Gero batzutan ez dut oso ondo argitzen eta erdizkak gelditzen dira gauzak. Hemen inbiarretena boltxo bat irinak nazteko, bale? Eta beste boltxo bat mantekila nazteko. Hemen, igual txikikila da, baina bueno, moldatuko naiz. Botako ditut honea, eta gero naztuko ditut dana ben. Bueno, eta aldi berian, mingaina eman berdio, bale? Bale. Uxue, zure agentzian, zeiten dezu eze aski? A ber, esan dezu, bai jendea juten dela berta, eta zuek laguntzen diozuela ilustrazioekin eta zuen lanekin, baina zerren bila jutea zehazki jendia? Ba, iten dugu, enpresa desberdinentzako lan, eta imaginatu, adibidez, orain etortze zaizkigu, dakagu arkitektoen enpresa bat. Orduan behar dutena da brandina dela irudi guztia, bai logoa, isotipoa, koloreak, tipografia pixkat, kanpotikan ikusten den guzti hori, ez? Eta pixkat, enpresa horren unibertso bisuala sortzen dugu. Eta gero, horri gehitzen, adibidez, web horriak, enpresen argazkiak edo enpresen bideo korporatiboak, eta bar. Eta gero ere bai egiten ditugu, ilustrazioak ere bai egiten ditut, baina, hori, desberdintzen ditut bi gauza. Bat da nire agentzia, eta bestea ilustrazioa ditut pixka gehiago nire proiektu pertsonal bezala. Bale. Bueno, eta agentziakin jarraitzeko. Agentzian adibidez, esaten desuna, no? Igual enpresa bat, baku bezala sukaldari, baku dakigu sukaldatzen, dakigu sukalden ite, baina jatetxentzako berdeu zuen laguntza. Adibidez, jatetxe bat jungo basan, zer ingo zen, web horria, sare sozialak, igual kartako... Hori da, kartak, logotipotik hasita, baina gero ere bai, restaurantetan egoten dira bai kartak, QR-a, imaginatu gaur egun QR-a eskaneatzen dezunean ikusten dezu... Eta guk azkenian makarroia aski biten, baina gero horra rapatu iteigu azkenian, ez da? Karo, bakoitza dakina. Bai, egia. Orduan, hori, azkenean bisuala den gauza guztio egiten ditugu. Vale, zertan lagundu behar izaten dezu gehiena? Zertan behar izatugu laguntza gehiena? Brandinan, irudi bisuala. Brandinan, ni brantxe bak izan da, baina branding galdu iten nahi, Identidade, marka identidadea, dala logoa eta olako gauza, koloreak eta hori guztia. Vale. Bitu, ni hori lagundu zin, debako neska batek. Abira. Pasteleria ez dakit ezagutzen dezun. Ez. Zarautzen paste palmerita ikesalde zuz bai. Vale. Ez que nik ez tinetola esaten. Zu nola ditzezu? Danak era bakoitza berera ditzeu. Irakurtzen debien ez dut esaten. Ez Joseba Argiñano. Ez dezu pentsako nik rombituak eta gauza horiek inventatu ditutena. Hor zu bezalako profesional bat etorri zan, da lagundu zin. Bai. Polita dakazute, Hola, urdina jarrita. Egia zan, Ana deitzen da bea, Ana Domit deitzen da, eta debarakoa da, eta keston pila lagundu zin. Egia zan, geokartak, diseinuak, ezkenian,
Gubak egu pastelak iten, baina geho galdu itegea. Eta azkenia marketinga eta holako bizualki asko itegu, ez da? Bai, ez gaur egun, lehenero bai egite zan, baina gaur egun bai garrantzitsu da. Azkenan, bizuala iten deguna marka identitatea da pixkat, enpresa bati, proiektu bati bere pertsonalidadea ematea eta eta orduan hor sakondu beharko zu, ez da? Zuek enpresa ondo ezagutu beharko zue, ekin bildu desentetan, zer norakoa, zein dan objetiboa, noa nahi duten heldu, ez da? Bai, hasieran beti bidaltzen dugu galdetegi bat, pixkat galdera batzuekin, ondo ezagutzeko enpresa. Eta, esan dezu arkitektu enpresa batekin zaudetela, ibez jatetxen batekin oitia dakazue, zen lekutako, zen enpresa desberdinekin iten dezu lana, edo zer gauzakin? Bai, orangoz bai. Orangoz naiz horren beste espezializatu. Da hona, etorri eta lagundu, ez da? Tortzen da nahi. Baina, orangoz dakago psikologo askori, jogako espazio batzui, arkitekturako estudio batzui, unibertsitate batekin ere bai ari gara lanean. Orduan, pixkat denetarik. Ondo. Eta, adibidez, hau, nundakazu, zarautzen dakazu egunia edo nundakazu, Donostin hemen edo? Zarautzen askotan egiten dugu etxetik, nik ofizina dakat, eta gero Donostin, de social hub ezagutzen duzu? Bueno, coworking bada, coworkingetik. Eta coworking hortatikan aritzezeatela nien? Bai. Eta, usue, ilustratzaile bezala, zerrekin zabitza bontxezko artean? Ni pentsatzen dut horrekarrituzun lanak horretaz dihoazela, ez da? Bai, horretaz bat. Alde batetik, baditut ilustrazio batzuk egiteko enpresa batzuentzat, kamisetan diseinua eta hola. Bai. Gero bai ilustrazio pertsonalizatuak, askotan, oparitako eta hola eskatzen dizkidate, eta gero ere bai, nire kabuz egiten dituan ilustrazioa, nire web horrian jartzen dituala saltzen. Eta erai nabil beste sortzaile batzuekin egiteko kolekzioren bat ceramikana eta hola pixkat margotua. Eta horrik uste zuen bezala, orduan ilustratzaile motikan bai, adarrasko dituzu, aldandana, ez dakit, Bai, oraingoz, pixkat egia da. Pixkat denetik egitenet, ikusi arte ere bai, zer dan gehien gustatzeiana, o ere bai, janin behar da, orduan, un poco de todo. Montaña rusa, haber nun dagoen, ez da? Haber nun dagoen zagarrakin, ez da? Bai, gauza asko gustatzen daizkit, eta pixkat komplementatzen dira elgarren artean. Orduan, hortxe nabil, bai. Eta diseinuak egiteko orduan, zertan oinarritzen zea? Inspirazioa, inspirazioa leku askotatik, baina, saiatzen naiz pixkat nire egunerokotasunetik hartzen eta sare sozialetatik kanpo. Ze bestela iruditzen zaidenak azkenean iturri berdinetatik hartzen egula inspirazioa, eta azkenean denak orduan berdina produzituko genon. Orduan, sinintzen pinturan, orain pinturara noa, Zarautzen, eta hasi naiz, liburuetatik, artisten liburuetatik, edo bestelara gustatzen bidaietara noanean tola eta argazkiak ateratzea ikusten dituan gauzei, eta pixka gordetzeko eta inspirazioa bilatzeko internetetik kanpo. Ondo. Zaiatzen naiz. Baina, internet ere bai beti hor dago. Eta nun bilatzen dezu inspirazioa? Esan dezu Zarauta eta Donosti bitartean bizizalea, igeldotik jutezea eta hor inspiratzen zea, o trenez jabo jutezea eta usurbiletik pasatzeakoan, edo nun bilatzen zu inspirazio hori? Zarautzen asko ibiltzen naiz, Malekoieti, norrez da ibiltzen Malekoieti. Eta Getariara juten naiz bai askotan, itxasoa eta berdea dagoen edozein lekutan. Hor ikustea, ez da, itxasua, bai. Hor, ez dakit indezune bai inbiar deun tematxan edarillare, bai, ez da, Bai, zaiatu nintzat tematxa bat egiten. Vale. Eta gero, gutxita zarri hori? Zagardotegia. Zagardotegia. Bai, Hori usurbilen, bai. Aginan bai, baina usurbilen bai, Bai, hori zen, azkeneko kolekzioa genuela janariarekin zer ikusia zuten ilustrazioak genitun, eta azkenekoa izan da mendiena, mendi desberdinak egin ditu dala. Bai, hor txindoki, eta ze gehiago indituzu, mendi tontorrazko, ze? Ernio, Aiako Harria, Aralar, Larrun, iskat hemengoak, Eiru Errege Maia genuen. Ona, eta nola dituzu hori edan, horrik ez dakit, hori dago margotuta, o dago ordenagailu zin da, edo nola da indabi? iPadean iten dut. Askotan iten duena da... iPadean, Bai. Procreate erabiltzen. Nola? Procreate. Vale, ok, makei. Ez benetan, programa bada eta super ondo dago.
Oso erresa dara biltzeko, eta mundu guztiak erabili egin. Eta gauza politak atratzen. Eta hor nola egiten dezu? Zuk argazki bat atetzen dezu eta gero hor sartzen dezu? O lekura jutezea zura ipatakin da hor gelditzezea egiten, edo? Horietako batzutan, da, argazkitik hasten naiz, argazki hartzen eta oinarri bezala, eta gainetik juten naiz pixka moldatzen, eta beste batzutan igual kuadernoan marrazten dut, eta gero pasatzen dut digitalera. Bueno, depende. Depende, vale, danez kontatu, danez kontatu. Bueno, lagunak, hementxe, behitu indeuna da, azukre, burina eta arrautzak, nastuta eta arrotuta. Hemen, 3 irinak nastu ditut, bueno, 2 irun eta ziliuna, eta botako jot gero hemen, birrindura, eta gero inbiarretena da zukuekin, eta baita ere bikarbonatuakin, beste historia hori pixka pustutzen hasteko, eta gero 3 elkartu, bertan sartu, eta laberatu. Eta zu hemen, oso ondo aizea. Dago, zagit oso txuri hauzen. Bai, oso ondo aizea, oso ondo aizea. Ingo deuna da gauza bat egin, behitu. Falta zaiguna da hemen, mamila gotatzia, eta behitu nola teatzean mamila gonduena, Erditik moztu no? Eta guain, sartzen jo labana horrela, eta harak egamatet. Eta ikusten duzu hemen nola kaun mamila, ez da? Bai. Hola, esan duna kabiarra, bainian kabiarra. Botako dugu bertara, beste aldean berdina ingo jau, bale, behitu hemen, zen mami bila dakan, eta gero, emategu hau etekinatea diola, baina honek guaindikan, kriston usaina daka, eta hauen krema pastelea batiteko, natillas batzui gehitzeko, balio harria da. Bale, mami hemen dakau, bueno, kabiarra esan duen bezala, eta zuk, behi esnia uste ez dezula edaten, ez da? Ez, tripako mina jartzen. Tripako mina jartzen aldezu? Bai, zoritxarrez, bai. Bueno, guain jungo gea honekin nutrizio zentrura, eta bertan itzeingo dugu edari vegetal desberdinei buruz. Guazen ikastea. Kaixo Joseba, nahi anaz, honekin nutrizio zentroko nutrizionista, Durangon gauz eta gaur edari vegetalei buruz hitz egingo dugu. Lehenik eta behin, hasiko naz desberdintzen esnekiak eta edari vegetalak, ez? Desberdintasun nagusia da jatorria. Hau da, esnekiak edo esneak kasu honetan da animali jatorritik datorren zerbait, behi, ardi, hauntz esnea edan dezakegu, eta beste animali batzuna bai, baina horrek dira kulturalki guretzat normalenak edo naturalenak dienak, ez? Eta gero ditugu edari vegetalak. Edari vegetalak izenak esaten dago moduan vegetal batetik datoz, eta izan daitezke oloa edaria, soja segindako edaria, koko edaria, arroz edaria, almendra edaria, orduan hainbat edari vegetal mota dauz, ez? Egia da, itxura fisikoan arabera danak izaten dira likido zuri edo argi bat, eta egia da, balixo dauela goizean kafearekin hartzeko edo baskalostean hartzeko, eta berez kulturalki edo sensazioa aldetik sensazioa berdina da, kafesne bat eraten ari garela, baina nutrizionalki eta jatorri aldetik elikagai desberdin bat hartzen egongo ginake. Nori gomendatuko nioke, egia esan, edo nori, edo inori ez. Segaitzik, ez talako beharrezkoa esnekirik ez edari vegetalik hartzea, orduan inori ez nizkioke gomendatuko, da ez da derrigorra hauek hartzea, baina edo nori gomendatuko nizkioke, edo nor kartitzakelako, nahiz eta esnea kalterik ezin, ez? Orduan hori da kontua. Hau da, edari vegetalak hartzeko batzuetan ematen dau esneak kalte egin behar duzkula, edo tripako mina, edo azetasun sensazio oso handia, eta horregaitik hartu behar ditugula edari vegetalak. Izan alda, nirik gehiago gustatzen jat edari vegetalak edo oloa edaria konkretuki, esnea baino, edo ez dut nahi animalia jatorriko elikagairik hartzea eta edari vegetalak hartzea nahi ditut. Ez dago zertan hartu, baina edari vegetalak ordezkatu aldabien esnea patologiak dauzen kasuetan, esate baterako laktosali intolerantzia edo daukon jentiarentzat edo esnearen proteinari alergia daukin pertsonentzat interesgarriak izan aldia edari vegetalak, zuria dan zerbait jatean nahi baldin badabia goizetan adibidez. Balio nutrizional aldetik egia da badagoela desberdintasuna. Ze vegetal oso desberdinak dira, ez? Hau da, soja edaria esate baterako lekale bat da, hau da, lekale eratorri bat da, ze soja lekale bat da. Oloa eta arrozan edaria, adibidez, zereal batetik datoz, orduan zerealen propietateak izango dituzte. Eta almendra edaria adibidez, fruitu lehor bat da, orduan fruitu lehorren propietateak izango ditu. Sojaren kasuan, lekale bat danez, proteinatan aberatza izaten da. Baina, gomendagarriena da, fijatzea, 14% gutxi gora bera edari vegetal horrena izan behar dela soja bera edo lekalea bera.
Gero, arroz eta oloa edaria izaten dira karbohidratoetan aberatzak, ze zereal batetik datoz, orduan karbohidrato gehiago edukitzen dituzte. Eta hemen kasu honetan izaten da 1,11, 1,12 zerealaren beraren edo arrozaren edo loaren kopurua. Eta gero, almendra edarian edo fritu lehorren edarietan egia da zaporeagatik eta ehunduragatik oso fritu lehor kopuru txikina erabiltzen dela edari vegetal hauek egiteko. 1,3 izaten da fritu lehorraren kopurua, eta hori da normala, baina ze gertatzen da kasu horreitan, balio nutrizionala bai oso baxua izaten dela. Hau da, askoz proteina kopuru handia edukiko dau, soja edariak, soja gehiago daukolako, almendra edariak baino, almendraren kopuru askoz txikinagoa delako. Egia da, formatu desberdinak dauzela, eta gaur egun, oloa edarian barruan gaur egun dauz oloa edaria, eta bernetan erabiltzeko, apur bat ehundura sendotxoagoa daukona, espuma apur bat ataratzeko, gero light motakoak edo gantza gutxituta daukienak. Baina danetan, hau da, nahiz eta forma desberdinetakoak egon, danetan fijatu behar garena da, azukre gehiturik ez da biela auki behar, eta olio gehiturik ez da biela auki behar. Hau da, danetan, osagaiak izan behar dira. Ura, lehenengo eta behin, zen likido bat da, orduan lehenengo osagaia ura izango da, eta gero bigarren osagaia izango da vegetala bera, ez? Oloaren kasuan oloa, eta almendraren kasuan almendra esate baterako. Eta gero egia da, gatz mineralak euki ditzazketela azkenian batzutan kaltzioan eta beraztuta baldin badauz, baina ez dute euki behar osagaien zerrenan ez azukrerik, ez olio gehiturik. Egia da, badauzela asko azukre eta olio gehituekin, eta horrek ez di izango aproposak. Batez be, egunero konsumitzen ditxulako jenteak, eta egunero gure gozarian presente dauzen zeozer dielako. Gure ustez edo gomendatzen duguna da interesantiena izango zana da soja edaria. Segatik beste edari vegetalekin konparauta proteina kopurua haundixagoa dalako soja edariaren kasuan, eta animalian esnean perfil gehien hurbiltzen dana dauko. Baina gero da kasuaren arabera eta helburuaren arabera. Esate baterako olo eta arroz edaria karbohidrato gehiago daukie, orduan adibidez, kirola egitera doan pertsona batentzat interesgarriagoa izan alda horrek hartzea. Orduan kasuaren, helburuaren eta pertsona bakoitzaren arabera desberdina izango da gomendatzen den edari vegetala. Bueno, bai, Joseba, hau izan da edari vegetalei buruz kontatzeko eukidoguna, eta badakizu hemen gaude honekin nutrizioan, Durangon, eta eskerrik asko guztiagatik, eta ondo izan. Hau panaia, mila esker, eta egia esan, bueno, atea ditugu datu batzuk ez da? Bai, beti zuekin ikasten gaude. Eskerrik asko, eta gurean jarraitu behar dugu. Hori da, guain, zuku atea behar duzu, zukua gordingo dugu, gero karameluei botatzeko pixka, bale? Orduan, zuku atea eta nahazun bertan barruan utzi, bale? Hemen emango zutena da pare goiara bat eta sardezka bat, eta hor dakan kagiarra eta hori dena pixkatu mundu azteko, bale? Venga, hoi zure kontu, nik hemen inberretena da birrindura atea, hemen, 3 limoiena, eta gero 3 zukuai, bota berdiot, bikarbonatua. Bale, bago atxirrik etxarraka. Bueno, eta lanien jarri berria eta mingaina jarraitu berdegu ematen, Bale? Venga. Bueno, Uxue, eta ilustrazioetan, zure estiloa nola definituko zen duen? Galdera zaila, baina uste pixkat... Baina ez zaizu gustatzen etiketa jartzea gaur egungo jendiei, ez da? Ez musikeru, hori hain naiz, hortaz hain naiz kontuatzen behintzat. Ja, eske zaila da, zure burua etiketatzea. Baina, esango non igual pixkat lasaia, jendeak esaten dit dela pixkat minimalista bezala, saiatzen naizelako igual irudia edo gauzak pixkat simplifikatzen, eta kolore lasaiekin. Kolore lasaia, bai, pixka nostalgikoa. Bai, egila da ez daude horrozola kolore... Ez, bana ez pixka... Fosforituak eta olakoak ez dute zura bitzen, ez da? Kostatze zaite, bai. Ez kolorea, oza, gustatze zait kolorea, baina honen naiz oso kolore bizizalea. Bai, Bai, ezagit. Eta, diseinuena edo, zuk arte derrak ikasituzu edo nondik antzatoz? Bida, ez ikasi nun ekintzaietza ikasi nun. Txikitan unibertsitatera juna horretik nuna izan zen moda diseinatzaia. Vale. Hori zan erametxa, baina eta gaina juten nintzen jostun gintzara eta egiten nitu nire soinekoak. Zure soineko hori zu diseinatu zu? Nahi bai, ojala, ez. Baina egiten nituen bere garaian, baina, bueno, pixka gero beldurra sartu zitzaian irte, osea, ze irteera izango zituen eta hori guztia. Eta azkenean ekintzaietzara dala pixkat ade praktikoa bezala. Orduan, bueno, hor proiektu desberdina garatzen genitun, eta hor ikusi nun diseinua asko gustatzen zitzaidala, eta horrera baki non ja itea
bai, master, diseinu grafiko masterra eta gero web diseinuko masterra. Eta hor ja sartu nintzen gehiago diseinu munduan. Bikain, eta masterra hauek nun ikasi dituzu? Mendikan edo, kanpoa juntzea? Bai, hemen, eta beste batean online zan, baina Bartzelonara jo nintzen praktika egitea. Baina, bueno, pandemia etorri zan eta Donostira buelta. Bueno. Eta, gero, nola etorri zan, ja, bueno, sozioa dakazula, eta noiz etorri zan ja momentua, esan zen, bueno, gure autonomengo naiz eta gure enpresa montatuko dugu. Ba, a ber, beti... Aurraztea, montaña rusa, ezta? Bai. Errusiaz mendila martxan. Bai, intensito, bai. Intensitua. A ber, eske betian nahi izan duan zerbait da, osea, nire enpresa sortzea txikitati nahi izan dut. Eta... Orduan, bueno, ziren noski ikasi egin behar nuen, eta gero praktikak, eta enpresa ezberdinetan egon naiz lanean, praktikatzen eta ikasten, asko ikasten delako, baina ja egon nintzen, eta ja momentua ikusi nun. Ja, behartzen nula zure askatasuna, askatasuna aldi berian da lotura, baina askatasuna, ez da? Bai, eta saiatu nahi nula, gutxinez, igual etzan ondo ateratzen, o auskalo, baina saiatu nahi nun. Eta ikustezu ondo dijoala, eskari asko, lana tope, o bai, lana tope, egia esan pozinago, bai. Ena eskejatuko. Ze ona. Bai. Eta, adibidez, bueno, igual ez da ondo esatia, esan benzu, zen nintzako guztatzen zizu gehiago lan egitea eta baina danantzako, ez da? Etortzean antzako. Bueno, a ber, egia da, beti proiektua gustatzen balen bazaizu eta konektatzen bazu proiektuakin. Errexago ateatzen dira gauzak, ez da? Bai. O zure gustoko zeo balin bada, eta gauza kreatiboagoa dianean, pixkat metodikoagoa denean baino, dakasunean... Usten izutenean gauza gehiago egiteko. Eta, ze gustatzen hori da. Ja, jasu hau eta hau, usten dizunean pixka zure kabuzta azkenean, bueno, igual burua uste gehiago etortzen dira, lan gehiago pentsatu behar dezulako, baina igual gehiago goxatzen dezu, bai, ez da? Bai, zugan konfiantza bali madakate primeran, gero, etortzen bali ma bezeroa, eta azte matzezu, hori ez, eta ziratik ez bali maizu ezer ez esan, hor pixka fastidiatzen. Ja, berriro aztea, eta venga, ziratik ez diazu hau hasiera lehenago esan, ez da? Bai. Claro. Horon, depende bezeroa ere, bai. Eta, gehiago ze tokatzen zaizu, bueno, leheno esan dezu bai arkitektuak, ez dakize, baina ze tokatzen zaizu, ze lan, hola... Gehiena izaten da, hori, marka identidadea sortzea, eta ere bai web horriak. Eta asko etortzen dira, psikologoak asko etorri zaizkit. Ez dakit, psikologo asko montatzen ari diran beraien zentroa. Arkitektura estudioa, bai, jogakoak, baina gehien bat, etortzen dira web horria, eta sare sozialak ere bai, gaur egon sare sozialak. Bai. Eta ilustrazioa, jarraizten dezu ikasten bai, o jarraen... ilustrazioa... Esan dezu, jute zehala marrazketara. Esan dezu nun? Bai, artezaleak. Ona. Bai, super gustora jute naiz. Zeleko jarra dane bai, txitsua hor, Hombre. Hori dago arginen goiko galian, ez da? Hor goiko galian. Nik horrik egiten un txikitan plastika eta horre, juten izan eta bai, bustinakin lanak eta bai. Eraikuntzak xarma daka. Bai. Eta, bai, a ber, eski gauza da ilustrazioa bezala ez duela inoiz ikasi. Beti, diseinua eta hori guztia, bai, ilustrazioa izan da gehiago nik ikasi dudana urtetan zehar. Eta, ja duela urtetatiko, erabaki nun, nahi nuela ere bai ikasi, zeberez nik ez inoiz izan formakuntzarik artean o pinturan. Eta ikasi nahi nun. Ze hortara dedikatzen naiz, orduan ikusten nuen, ondo etorriko zitzaidala. Eta erran juten naiz, baina hori ez da digitala da eskuz. Eta gustatzen zait, bai. Ona. Eta ze gustatuko zitzaizuna dibes ilustrazio munduan iristia, osea, ez dakit, o komikin batzuk ilustratzea, o liburuak, o gehiago telebistako programen bat, entzako gauzak, edo ez dakit. Galdera ona, eski amisten jarrita, baina nire ilustrazioa saltzea, gustatuko litzaidak ere bai, produktu desberdinak egitea ilustrazioarekin kombinatuta, ez dakit nola esplikatu. Diseinuren bat, ez dakit, nire produktu propioak sortzea eta ilustrazioarekin batzea, hori gustatuko litzaidak pila bat. Eta gero, gustatuko litzaidakin ere bai da, diseinu grafikoan web horrietan eta ere bai ilustrazioa pixka sartzea, baina hori aurrekontuak erai altuagoak izaten dira, orduan ezin diozu mundu guztiari hori eskaini. Bueno, zuen musuaz horrekin? Ondo, ez dakit orain zein. Bale, ni hemen ja ondo, hauek zehatutan eskan, iragatzitan eskan irinak, garrantzitsua da grumito potolok eta ez egoteko, eta baina hemen grumiton batzuk ikusten baituzue, da limoian azalak harrapatu dulako irina, baina ez daka gurmituka, nila tamizatutan eskan, esatean iragatzita.
Bale, eta hemen, oso ondo, hau gero azukretan pasatzeko, hau listu dakau, hauek organikoa bota, pixka txukunduko deu, eta ingo deuna da, opil hau labian sartu, martxan jartzeko. Zeatikan opil hau, 50 minutu tardatuko ditu diten, Sartuko deuna da zu nahiko basuan, 150 graduta, labian, eta ikusiko zuen hola, ingoan kiston gauza xamurra. Bueno, hemen naiz, menio behar bat ematen, berri ligatzean pixkat, zeatikan pixkat desliga bintzait ikusten dezue, ez da zer gertatzen, Guain birringailua sartuko jot pixkat, eta bere puntxuan jarriko dugu. Etxean asko sukaldatzen aldezu. Ontxe, Natali galdetu. Sukaldatzen dut, guain gaine hirugarrengo txikila eukidetela, guain geho eta gehiago tokatzen zen. Ja pixkat despistatuta neon. Baina guain berrio tokatu zen, bai. Ikusi nola da hone, ez dago, segertatu da hemen? Limoia bota deunian, limoiare hotza zehon. Eta orduan gurine egiten da pixka gogortu. Eta zimarra, limoia berotu? Lerotu ez, baina dana epelian balin baka gobeto. Dana epelian balin baka gotxan gerteko. Baina, guain nintzen joten da, birrengailua pixka pasatzei jot, eta ja berrio ligatu iten da pixka. Ikusten dezue, orduan pasatzei jot pixka birrengailua, mate jot danetikan martxa, eta ja moldea botatzen deu eta laberatu iten deu. Baita ere badao baino marian jartzia pixka tepeldu, baina hor arriskoa dakau, berogi jartzen bada jata gurina bertan bera galditzea, Orduan, birrengailua sartzen dio borrela, errekuperatzen deu, ikusten dezu ja hor lixua nola teatzen dan, ez da? Bai. Listo. Ja, barroa sartuko deu eta listo. Eta, usue, zuri adibidez, adimen artifizialak bildurra emateizu? Lan haue guztiak ingo izkigue? Egia da, datorkigun zerbait dara eta bere garaian teknologia etorri izan, eta azkenean onurak ekarri ditu teknologiak. Horren, iruditzen zait, zentzu batean lagungarri izan daitekela, oso lagungarri, baina uste dut pixkat kontrolatu bat degoela. Kontuzibili behar deula, ez da? Bai, ze gauza batzutan, hori lagungarri izan daiteke, baina ikasi behar dara erabiltzen. Bai, uste dut pixkat arriskutsua izan daitekela. Hori esan dezun bezala, azkenian zeakin bezala, ez da? Internet etorri zanian, hombre, bere arriskuak ebai ekarritu, eta sare sozialak ebai. Bai, gauza asko, bai. Gauza hon asko, baina iruditzen zait pixkat ere bai kontrolatu behar dela eta neurrian badazpada. Bai, dudik gabe, guen asko esategu ez da, zehose, o familikokin hitzeiten deunian, o zehose bialtzen deunian, o hitz klabiak eta bihar ditugula, jakiteko zein dan, da ez dakizeta, salda gala. Bai, eski, pixka kontrolatuta gaude. Bai, pixkat ez bastante. Bai. Katxiz lamar. Nei kontrolatzia kostatuko zaila, baina uste kontrolatuta nahola, bai. Hori uste nuen etzila inoiz kontrolatuko, eta ja kontrolatuta naho. Bai. Nahi gabe. Me katxiz lamar. Bueno, hemen ikusezu, opila sartuko dugu barruan, ehundoko limoi zaporiakin, birrindura asko, zukua ere bai, zapore oso goxio eukiko hau, eta ingo deuna da, esan dizueten bezala, 5 minutu erreporte bat ikustea jungo geha, baina telebistan magia egiten deu, eta pentsatuko zet bukatuta terako etela bizkotxua guazkoan. Bueno, hemen ondo goaz, ez da? Marru olaxe jateko ere, Ondo beharra. Eta gero karamelizatu ingo ditugu, ozak, eharrein behar dugu. Ingo deuna da guain, origen dendara jungo geha, Donostin dago, ikusiko zuze denda txukuna, eta gaurkoan edari desberdinei buruz hitze ingo dugu. Guazen bertara. Eguerdion, Joseba, zer moduz, ni Araitz naiz eta gaur berriz ere origen dendan zaudete, Antigoko auzoan. Gaur, gure produktu izarrak erakutsiko dizkizuet, ongi etorri. Proiektu hau 2017an egiten hasi ginean, leheno beste izen batekin, baina 2008tik aurrera, origen bezala hasi ginean hemen Bentaberriko Maria Ser plazan. Eta dazkagun produktu guztiak osasungarriak dira. Beti saiatzen gara bertakoak izaten eta ekologikoak dira gehienak. Ia guztia granelera saltzen dugu eta sekzioak bezala ditugu. Pastak, espeziak, zerealak, gero beste aldetik handazkagu frutu lehorrak, fruta deshidratatuak, infusioak ere bai, oain dela gutxi enkurtidoak eta olibak ere sartu ditugu. Gure filosofian nahi deguna da jendeak erosketak egiterako orduan jasangarriak eta jakitunak izatea. Gure dendan ez dugu plastikorik erabiltzen
badazkagu paperezko poltsak, bakoitzak nahi duena bota egiten du poltsan, pixatu eta etxera eramaten du. Etxetikan ere, kristalezko ontziak, taperrak, telazko poltsak ekarri ditzazke, eta horrela kontsumo arduratsua bultzatzen dugu. Eta orain, nahi baduzue, aurkeztuko dizkizuet, momentu hontan gehien saltzen diren produktuak. Bueno, hemen ditugu aipatutako 3 produktu izarrak. Tematxa, asaguanda eta golden milka. 3 produktu hauek oso onak dira gure osasunerako eta gure ongi izaterako. 3 produktu hauek jatorri desberdinak dituzte. Tematxa, japoneatik handator, asaguanda Afrikatik eta golden milka Indiatik. Beti gomendatzen dugu 3 produktu hauek eguneko momentu desberdinetan hartzea. Tematxa goizian hartu, asaguanda arratsaldian eta gauean lokartu baino leno golden milka. Hemen tematxa aurkezten dizuet, zuek ikusteko koloria kristalezko pote batean sartu dugu, baina jakin dezazue hobeto dela holako lata batean egotea bere propietateak ez galtzeko, porque oksidatu egiten da argia ematen baldin badio. Ezaugarrien aldetik energia eman eta aldi berean estresa murrizten dizu, metabolismoa hobetu eta gantzak erretzen ditu, azukrea odolean kontrolatzen dizu, kolesterola murrizten, eta azalerako ere oso ona da, zimurrak, volumena eta bar kentzeko. Orain esango dizuet nola prestatu behar den tematxa. Bol batian gutxi gora bera tematxako 5 gramo bota behar dira ur pixka batekin, eta ondo nahastu behar dugu homogeneoa gelditzeko. Ondoren, edari vegetala edo ura bota behar diozue, nahastu berriro, eta edateko prest egongo litzateke. Oraindik ez da ezaguna besteak bezala, baina, nik ze propietateak dazkaten eta nola erabili esango dizkizuet. Osasun hormonala erregulatzen eta hobetzen du, kontzentrazioa hobetzen du eta muskuluen osasuna hobetzen du besteak beste. Asaguanda prestatzea oso erresa da, bai uran edo edari vegetalean koiaratxo bat botata, eta listo, badakazu hor prestatua. Eta amaitzeko azken produktua erakutsiko dizuet, gure golden milka. Golden milka edo euskeraz urrezko esnea osagai desberdinen nahasketa da. Osagaiak dira kurkuma, jengibrea, piper beltza, kanela eta esne kokoa liofilizatua edo hautsian. Golden milkaren onurak asko dira. Adibidez, inflamazioa murrizten du eta mina arintzen du. Sistema immunologikoa indartzen du, digestioa hobetzen du, babes antioxidatzailea dauka, metabolismoa bizkortzen du eta gantzak erretzen ditu, eta azkenik lokartzeko oso ona da. Golden milka nola prestatzen den? Oso erresa. Koiaraka bat botako dugu bai edari vegetalian edo urberoan. Eta ondoren, ondo nahastu eta edateko prest. Joseba, gogoratu 3 produktu hauek gorputzean nabaritzeko dituen propietate guztiak egunero hartu behar ditugula, bai? Benga, Origenetik besarkada handi bat, eta horren arte musu bat, agur! Hau, paraitz, eta gora iten dezuen dana, ai ama, ze gauza errak, mila esker, besarka handi bat, eta hurrenare hemen egongo gea zuen zai. Gurean jarraitu berdegu, inbidetena da hemen, zua berotzen jarri, zeatik hemen ingo deuna da guain marru ibota, hemen dazkau, usuek ateatako lima eta laranjan zukua, azukre pixkatekin, 4 buelta eman, eta listoak hau. Eta hori ingo deuna da hemen edarila, bota pistatxok, bota datilak, lehen da bizi, ez bota ur guztia, pixka bota eta horrekin masatxo batin, eta gero gainuntzekua. Eta udana botako eta lapoliki-poliki. O igual erdila bota eta gero beste golpe batean, baina urdana botatzen bazu, dana dantzan hasiko, eta gutxikin hasi, nahiko. Vale, nahiko, datilak bota, horre golpe bat eman, eta gero gainontzekoa bota. Eta hemen ningo deuna da, baitu. Hau egia botako ditut barroa. Vale, oso ondo. Baitu, hemengo gauza zuku guztik harrapatzeko. Ingo deuna zukua bertara bota. Oso ondo. Harrapatu. Eta dena barroa azukre pixkatekin. Vale. Horrela. Eta azukria ere bai botako jo.
Ze botako dio ja bestea, ez? Bai, hori da, oso ondo, oso ondo. Bueno, indituzun lan guztietatikan, ilustrazioetatikan, zein da gehien gustatu zaizuna o gehien goxatu ezuna egiten? Ba, a ber, gehien gustatu zaidana, ez dakit, baina nego nintzen, nire proiektu hasi aurretik pukasen nego nintzen lanean. Vale. Eta horre genituen ilustrazio batzuk, kamiseta ilustrazio batzuk, diana, bueno, egin nun, txotx, txuleta eta tortilla. Vale, ze gauza ona, Bai, gauza da, gero, bapatean, Andrew Garfield aktorea bakizu zein den. Bai. Bapatean bializiaten, berak zekala jarrita kamiseta. Bai, Bai. Ona, holako gauzak ez da ilusi egin behar du, ez da? Bai. Ona. Bai, ez dakit, zarautzera etortzen da, edo ez dakit. Bueno, hemen ningo deuna da, glasa prestatu, limoi zukua eta azukar glasakin, Errez iten da. Naztu, loditasun onda dakanean, taka, gainetik bota. Eta adibez lan kontutan eukiezunen ronkaik handilena, esan duzu, ai, ama, eharra izan zan hau. Ba, esango nuke hasierakoak izan zirela. Hasierako proiektuak? Bai, batez ere bai, bezeroekin hasieran igual ez nekalako horrenbesteko konfiantza, ez nekilako oso ondo nola tratatu, fetxak eta epeak eta nola antolatu, eta nik uste horregatik izan zala gehiago erronka, proiektua baino. Ja, hasierako urratzoiek ematea bai kosta itealako, ez da? Bai, eta nola gestionatu dana, denborak, noiz, eta nola aurkeztu bezeroari, eta gauza guzti. Hor badago zailtasun pixka bat. Ikusi, ez duen berrez ez olodi, ez oso fin. Hemen behitu, kristalia motako zuek ikusteko, hemen bota, eta hola, geruzaba gehatu behar du, nahiko ez dala bestaldia ikusten, baina ikusten zuen bezala fina gelditu da. Bai. Vale? Bueno, hau gainetik botako jo, eta bagoaz, hauek, behitu ja, itxik hartu duen, iaian bermela da indeu, ai ama. Bueno, eta hemen inbiaresuna da, 2 basotxo hartu, eta bete. Vale. Vale, hau. Goraino, noraino? Bai, goraino, biontzako gola. Vale. Fundamentuakin. Bueno, eta, balda erronkaikan, zatezuna hau gustatuko zitzaiten itia, o hau txintxidik handaka guandikan, takit, norbaitentzako, zeo berezila. Bai, a ber, gustatuko litzaidake, niri gustatzen zaidan arropa marka edo markan bat entzako egitea ilustrazio kolekzioren bat, bereiekin kolaborazioan, o artistan batentzako igual bere musikaren ezagit portada o zeo horrela. Eta ber, busti zaite, artista bat zuretzako zein artista ingo zenion guztua. Ezagit. Zakizu? Horrela, hola jarrita, eske horren beste artista. Bueno, hemen ikuste zuena da asko bera juteala, baino ez da ezer gertatzen, Zeratikan bera jutean guztia, gero errekuperatu iten deu. Nola iten deu, ondo itxasteko dena. Vale, alde ontatik ere bai, eta handikan ez dakit zemuz geratu dan. Vale, hortik nahiko ondo. Venga, hau listo, eta bagoaz. Hartzea, eharra edari jein deuna, Oso ona. Bueno, hemen ningo deuna da, marro bijarri, gero pastela, eta egin deu historia. Ona, etxaniteko. Ona, ingo aldezu, bai? Saiatu, gutxenez. Irutako bat behintzat, Bai, hau bai. Vale, ona. Bueno, eta zure lanak, nun topatuko ditugu? Jende nahi baitu zurekin, o zurekin elkarlanien ibili, nundik noa ibiliko zea? Bi web horri ditut, uxudelrio.com eta loratustudio.com, hori agentziana, eta gero Instagramen, @uxudelrio edo @loratustudio. Ona. Ba, egizuela, zoze, dotorian eba zuein, da fundamentuakin, uxue irrigitan egongoa, ez da? Bai, ba. Bueno, idatzi eta listo. Idatzi eta martxan jarri. Hau ronduan jarriko deu. A ber, honekin, usten de baietz. Modatuko gela honekin. Bai. Oi, ama. Ze gauza dotoria, eta goxua indeun gaurkoan. Bai, gaina kostatzen da aurkitzea zeo goxua gluten eta laktosa. Bai, ez da? Bai. Gero eskertzen da gazenean. Bueno, honek gurina daka. Bueno. Gurina, laktosa daka, ez da? Bai, bueno, ez da. Bueno, marrubik eta tematxagan musu gaur, bai. Gurrena, babitu gurina horik endu, eta igual aldeu olion bat sartu edo zeo, hola. Ados? Asondo. Bueno, mi esker etortzeatik, jarraitu hor, mendi Errusiar hortan, goxatzen aldan neurrin. Jarraituko dugu. Eta gomen jarraituko dugu, aldan neurrin bai, zuk aldatzen. Agur lagunak.